Bueno, hemen jarri naute, zuen aurrean, hitz batzuk esateko. Eta eraikin honi hasiera ona emateko. Eta nire etxeko mailan idazten hasi naizenean, konturatu naiz zenbat eskerron eman behar dituten gaur. Eskerrik asko ugari, benetazkoak eta barru-barrutik ateratakoak. Mila esker, orain 35 urte baino gehiago, herriko txistulari ero batzuk Usurbilen musika eskola bat sortzeko ideia izateagatik. Txus, Roman, Iñaki, lan talan beti, eraikin zarronen azpin beti jasoko zaituztegu. Usurbildar guztion musikaren aldeko borroka hasi zutelako. Uste dut, inoiz ez gerala izango merezi duzuen eskerrona emateko gai. Hemen atziak daude, prestera moztu. Mila esker, Usurbilgo udalari azken 10 urtetan proiektu honetan murgiltzeagatik. Usurbilgo elizaren hormak egiten zenbati zer dio doletan egar, kostaten zitzaizkien, oi badakigu. Baina norbaitek urko ezagutzen badu, esan diezaiola, Zumarteren hormak ere bere lana izan zutela eta kanta bat eskaini nahi badio gustura hartuko genukela. Batzuetan badakigu murgiltze horretan itoak ere sentitu zaretela. Baina momentua iritsi bada, zuen esfortzuagatik izan dela argi dugu. Beraz, eskerrik asko udalari, musikak igeri egiten jarrai dezuten salbamentu txalupagatik. Eta ze txalupa, ze eraikina. Gogoan dut, udalak eta arkitektuak lehen aldiz proiektu erakutsi ziguten eguna. Egurrezko maketatxo bat ere bazuten, bere zue txikikin. Ze proiektua. Inoiz imaginatu genezakena 3 bider gainditzen duena, bihotzetik egina, barruan bizitutakoarekin sortua, eta orain guztiok gozatzeko pentsatua. Eskerrik asko Sagarnatarrei beren diseinua gurekin pentsatuz egitearren. Herriari zuen lanaren opari ederrenetakoa egin diozuela pentsatzen dut. Mila esker. Eta herriari gure eskerrik onena ere. Herria izan zen, eraikinaren egoera zohartuta, auzo bilera guztitan gure alde atera zana. Itxutzen azpian, entzaiatzen egon den herria. Pipiaren errautsa azpian, punk doinua, zein blusa edo eska musika joduen herria. Aurra besoetan hartu eta ganbararaino, maite zaitut, abestera igo duen herria. Usurbilgo herriari mila esker, eraikin berri hau gure lanaren aitortzen moduan jasoko dugu, herriak musikak jarrai dezan egiten dion oparia. Ez dadilaria eten. Azken eskerrona dagoeneko, Zumarte barrura begirakoa da. Irakasle eta juntakideak. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, eta lasibilika, auzorik auzo, eta aldapa asko hartzen. Lan talan, bideko korapiloak banan-bana askatzen, urte hauetako gora berei aurre egiten. Ekipo, iritsi da, hemen gaude berriz. Astelenean, martxan dugu gure Zumarte musika eskola berria, bejon deigula. Eta Hartzeren poema batek esaten zuen, iturri zaharretik edaten dut, ur berria edaten. Beti berri den ura, betiko iturri zaharretik. Eraikin berria zabalduko dugun arren, iturria aspalditik baitago hemen. Musikak beti aurrera egingo du, eta bertatik edaten joango gara herritarrak. Eta eraikinarekin hazten joango gara, eta ikasten, eta zabaltzen, eta betetzen. Gauza berriak ditugulako epe luze eta motzerako, ilusioa handia delako. Eta gehiago izango gara, eta gehiago gara. Polita izango delako beste batzuk ere iturri honetatik edatea. Orbeldi dantza taldeari ateak zabaltzen dizkiogulako. Kulturak bateginik indartsuago garelako. Ongi etorri Orbeldi.
Ustez bukatu dut. Guztioi, mila esker eta ongi etorriak zarete gurera. Eskerrik asko.